Gaurkoan, funtzioak zer diren eta hauen ezaugarriak zein diren ikasiko dugu. Funtzio batek bi aldagai erlazionatzen ditu, eta aldagai horiek normalean x eta y bezala adierazten dira. Funtzio guztietan, x-en balio bakoitzari y-ren balio bakar bat dagokio. Erlazio hori grafikoki adierazi nahi bada, funtzioa koordenatu sistema kartesiarrean irudikatzen da. Koordenatu sistema kartesiarra irudian ikusten duzuen hau izango litzateke. X eta y aldagaiak ardatz kartesiarretan adierazten dira. X aldagai askea, abszisa ardatzean edo ardatz horizontalean adierazten da beti, eta y edo menpeko aldagaia ordenatu ardatzean edo ardatz vertikalean adierazi beharko genuke beti. Bi ardatzen ebaki puntuari koordenatu jatorria deitzen zaio, edo 00 puntua. Bi ardatzek, plano hau lau zatitan banatzen dute. Zati bakoitzari koadrante deitzen zaio. Lehenengo koadrantea izango da, goian eskuinaldean gelditzen zaiguna. Honen ezkerretara gelditzen zaiguna, bigarren koadrantea. Azpian ezkerraldean daukagun koadranteari, hirugarren koadrantea deitzen zaio. Eta azkenik, behekaldean eskuinaldean gelditzen den koadranteari, laugarren koadrantea. Plano kartesiarra, planoko edozein punturi kokapen bat esleitzeko erabiltzen da. Puntuen adierazpena modu honetan egiten da. Puntu baten koordenatu kartesiarrak, parentesi artean adierazi behar dira, eta komaz bereiziko dira. Adibidez, Q puntuaren adierazpena modu honetan egingo genuke. Puntuaren izena letra larriz adieraziko dugu, kasu honetan Q, eta parentesi artean koordenatu kartesiarrak adieraziko ditugu. Lehenik beti X koordenatua adieraziko dugu, eta komaren ondoren beti Y koordenatua. Honako hau ulertzeko, hiru adibide hauek ikusiko ditugu. Adibidez, P puntuaren koordenatuak lortuko ditugu. Batetik, P letra larriz adierazi dugu, eta ondoren parentesi artean lehenik P puntuari dagokion X koordenatua adierazi dugu, bat, bi, eta ondoren bere Y koordenatua zein izango den. Hau da, ardatzaren zein Y puntutan kokatuko genukeen, bat, bi, hiru. Orduan, Pren koordenatu kartesiarrak bi eta hiru izango lirateke. M puntuarenak aldiz, -1 eta bat izango lirateke. Z puntuaren koordenatu kartesiarrak, X ardatzean bat izango litzateke, eta Y ardatzean -3 izango litzateke. Horregatik, Zaren koordenatuak bat eta -3 izango dira. Tarteak zenbaki multzoak adierazteko tresnak dira, eta hasiera eta bukaera duten zenbaki multzo gisa defini daitezke. Tarteak grafikoki, ikurren bidezko adierazpen gisa edo hitzez ere azaldu daitezke. Eta 3 tarte mota daude, irekia, erdi irekia eta itxia. Hauen arteko desberdintasunak ulertzeko adibide batzuk ikusiko ditugu. Hasi aurretik, garrantzitsua da jakitea infinito ikurrarekin parentesia erabili behar dela beti. Eta ondorioz, -infinito plus infinito tartean, ezagutzen ditugun zenbaki guztiak daude. Hau da, zenbaki errealen multzoa adieraziko liguke tarte honek. Adibidetara itzuliz, tarte ireki bat litzateke, 2-3 tartea. Zer esan nahi du honek? 2 baina handiagoak eta 3 baino txikiagoak diren zenbaki guztiak bilduko dituela tarteak. Dena den, 2 eta 3 ez dira tarte honetan sartuko. Hau, grafikoki adierazteko orduan, grafikoan bitik 3 doan lerro bat irudikatuko genuke, eta bai 2 eta baita 3 ere, barrutik bete gabe dagoen puntu bat adieraziko genuke. Horrela, modu bisualean ikusiko genuke, tarte honetan zein zenbaki sartuko lirateken. Ikurren bidez adierazterako orduan, esango genuke X 2 baino handiagoa dela batetik, baina baita 3 baino txikiagoa ere. Beste tarte ireki bat litzateke, -infinito 2 tartea. Dakigunez,
minus infinitorekin beti parentesia erabili behar dugu. Eta oraintxe ikasi duguna aplikatuz, badakigu biaren ondoren parentesia daukagunez, bia ez dela tarte honetan sartuko. Grafikoki adierazterako orduan, bi puntuan barrutik betegabeko puntu bat adieraziko dugu eta minus infinito arteko gezi bat adieraziko genuke. Ikurren bidezko adierazpenean, x badakigu bi baino txikiagoa dela. Eta hitzez, bi baino txikiagoak diren zenbaki guztiak bilduko ditu tarte honek. Tarte erdi irekietan, parentesiak eta kortxeteak ikusiko ditugu. Parentesiak erabiltzen ditugunean, badakigu zenbaki hori tartean sartzen ez dela adierazi nahi duela. Aldiz, kortxeteak tartearen barruan zenbaki hori ere sartzen dela adierazi nahiko du. Adibidez, 2, 3 tarteak honako esan nahi du. 2 baino handiagoak eta 3 baino txikiagoak edo berdinak diren zenbaki guztiak biltzen dituela tarte honek. Honako hau grafikoki adierazteko orduan, 2 puntuan barrutik bete gabe dagoen puntu bat egingo genuke, baina 3 puntuan guztiz beteta dagoen puntu bat irudikatuko genuke. Eta 2 eta 3 puntuak lerro batez elkartuko genituzke. Modu honetan, bisualki ikusiko genuke, 2 ez dela tarte honetan sartzen, 2 eta 3 arteko zenbaki guztiak sartzen direla, eta 3 ere tarte honen barruan sartuko genukela. Ikurren bidez adierazteko orduan, x 2 baino handiagoa izango da, baina horrez gain, 3 baino txikiagoa edo berdina ere izango da. Beste tarte ireki bat litzateke minus infinito 2 artekoa. Kasu honetan ere, 2 kortxetearekin adierazita dagoenez, 2 baino txikiagoak edo berdinak diren zenbaki guztiak bilduko ditu tarte honek. Aurrez ikusi dugun moduan, 2 puntuan barrutik beteta dagoen puntu bat irudikatuko dugu. Eta minus infinitora arteko zuzen bat irudikatuko dugu gezi batekin. Ikurren bidezko adierazpenean, x 2 baino txikiagoa edo berdina dela adieraziko dugu. Azkenik, tarte itxiak dauzkagu. Kasu hauetan, beti tarteak kortxete artean adierazten dira. Adibidez, 2, 3 tarte honetan badakigu 2 baino handiagoak edo berdinak eta 3 baino txikiagoak eta berdinak diren zenbaki guztiak biltzen dituela tarte honek. Hau da, 2tik 3ra doazen zenbaki guztiak eta 2 zenbaki hauek ere barnean hartzen dituela tarteak. Ondorioz grafikoki, bai 2 eta bai 3 puntuetan barrutik beteta dauden puntuak irudikatuko ditugu eta 2tik 3ra doan zuzen bat ere irudikatuko genuke. Azkenik, ikurren bidezko adierazpenean isa 2 baino handiagoa edo berdina dela esango dugu eta horrez gain 3 baino txikiagoa edo berdina dela ere esango genuke. Jarraian, funtzioen hainbat ezaugarri aipatuko ditugu. Hasteko, eremua eta ibilbidea zer diren definituko ditugu. X edo aldagai askeak har ditzaken balioen multzoari eremu deitzen zaio. Eta y edo menpeko aldagaiak har ditzaken balioen multzoari ibilbide deituko zaio. Adibidez, grafiko honetan, eremuak, funtzio honek, x ardatzean zein balio hartuko dituen adieraziko digu. Kasu honetan, x ardatzean daukagun baliorik bajuena -7 da. Eta baliorik altuena edo handiena 11. Horregatik, funtzionen eremua -7, 11 tartea dela esango genuke. Bestetik, funtzio honek y ardatzean zein balio hartzen dituen adieraziko digu ibilbideak. Kasu honetan, baliorik bajuena -6 dela ikusten dugu, eta balio altuena 2. Ondorioz, eta etenik ez duen funtzio bat izanik, ibilbidea -6, 2 tartea dela esango genuke. Funtzio baten hazkundearen arabera, funtzioa gorakorra dela, berakorra dela edo konstantea dela esango genuke. Hazkundeak tarteen bidez adierazten dira. Funtzio bat gorakorra izango da, aldagai askearen balioa handitzen den heinean, menpeko aldagaia ere handitu egiten bada. Irudiko adibidean ikus genezake, funtzioa gorakorra dela. Funtzioa berakorra dela esango genuke, aldagai askearen balioa handitzen den heinean, menpeko aldagaia
txikitu egiten bada. Adibide honetan ikusten dugun moduan, i-aren balioa handitzen den neurrian, i-ren balioa txikitzen doa. Horregatik, funtzio hau berakorra dela esango genuke. Azkenik, funtzio bat konstantea izango da, aldagai askearen balioa handitzen den heinean, menpeko aldagaia ez bada aldatzen. Adibide honetan ikusten dugun moduan, funtzio konstante bat lerro horizontal baten bidez adierazten da. Funtzio baten mutur erlatiboak hazkundearen aldaketa adierazten duten puntuak dira. Beraz, mutur erlatiboak adierazteko puntuak erabiltzen dira. Minimo erlatibo bat izango dugu, funtzioa beherakor izatetik gorakor izatera pasatzen den puntuan. Adibide honetan, 0-1 puntuan minimo erlatiboa daukagu. Izan ere, funtzioa ezkerraldetik beherakorra dela ikus genezake eta eskuinaldetik gorakorra. Funtzioak maximo erlatibo bat duela esango dugu, funtzioa gorakor izatetik beherakor izatera pasatzen den puntuan. Adibide honetan, 0 puntuan maximoa daukagula esango dugu, izan ere, funtzio hau ezkerraldetik gorakorra dela ikusten dugu eta eskuinaldetik beherakorra. Orduan, aldaketa hori ematen den puntua gure maximo erlatiboa dela esango genuke. Funtzioen jarraitutasuna aztertzerako orduan, funtzio bat jarraitua da baldin eta haren grafikoa eskua paperetik altxatu gabe irudika badaiteke. Hori gertatzen ez bada, funtzioa etena dela esaten da. Jarraitutasuna adierazteko aldagai askearen zer baliorentzat den jarraitua edo etena adierazi behar da. Definizio hauek kontutan hartuz, lehenengo adibideko funtzio hau jarraitua dela esango genuke, izan ere, funtzio osoa arkatza paperetik altxatu gabe irudikatzeko gai naiz. Bigarren adibidea aldiz etena dela esango genuke, izan ere, funtzioa irudikatzeko arkatza paperetik altxatu beharra daukat. Ondorioz, eten hau abzisaren zein puntutan dagoen adieraziko dut. Funtzioak eten badauka, x3 abzisa puntuan. Funtzio baten simetriak aztertzerako orduan, funtzioa aldagai baten punturen batean tolestean funtzioaren bi erdiak elkarren gainean geratzen badira, funtzio hori simetrikoa dela esaten da. Lehenengo adibide honetan, ordenatu ardatzarekiko edo i ardatzarekiko simetrikoa izango da funtzioa. Izan ere, i ardatzetik tolestuko banu grafiko hau, funtzioaren bi erdiak elkarren gainean geratuko lirateke. Bestetik, bigarren adibideko funtzioa ez dela simetrikoa esango genuke. Izan ere, ez dago aldagairen punturik non hau tolestuta funtzioaren bi erdiak elkarren gainean geldituko diren. Funtzioak lau modutan adieraz daitezke. Hitzez, balio taulaz, grafikoki edo formula bidez. Hemen daukagu adibide bat. Demagun, herriko obra bat bukatzeko beharko den denbora, bertan lan egiten duten langile kopuruaren araberakoa dela. Hauxe bera, balio taula baten bidez adieraz daiteke. Batetik, aldagai askea edo langile kopurua daukagu. 3, 4, 5. Eta bestetik, menpeko aldagaia. Kasu honetan, denbora egunetan neurtuta. 3 langilek 80 egun behar dituzte lana bukatzeko. 4 langilek 60 egun. 5 langilek 58 egun. Eta horrela, balio taula osoa osatuko genuke. Hau grafikoki adierazi dezakegu. Gogoratu, abzisa edo isa ardatzean aldagai askea adieraziko dugula, kasu honetan langile kopurua, eta i ardatzean edo ordenatu ardatzean gure menpeko aldagaia, kasu honetan denbora. Puntu bakoitza irudikatu ondoren hauek elkartuz, funtzioaren adierazpen grafikoa lortuko genuke. Azkenik, formula bidez ere adierazi genezake gure bi aldagaien arteko erlazioa. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.